Da biziko platera, bentsatzen dut, arroza izango dala, ez da? Arroza vegetariano bat da. Bai. Baina arroza berezia, hau da, Kalasparrako arroza. Uh-huh. Hau da, Tolosako babaruna bezala, hone daukat bere denominazioan de origen dana. Bai. Eta da, arroza... Jatorrizko izendapena. Hoi da, eta raza da, bomba. Bai. Orduan honek, oso goxu alditzen da, eta oso berezia. Gue egingo dugu, errezeta, hemen 100 gramo dia. Eno pixkat, osagaiak izan behar ditut. Ah, bai, betiko. Alioli egiteko, ekilore olioa, arrautza, baratxuria eta perrexila. Eta platera egiteko. Arroza, bomba, poro txikituta. Tipulatxa, endibiak, peurotuz perretxikoa eta azafrana. Listo, zagai guztiak esan eta martxan hasiko gara. Oso ondo, sua piztuko dugu. Bai. Hemen salda daukagu. Hemen daukagu 100 gramo arroza. Arroza, bai. Orduan, etxeko andre batik uste dezala nola den, gutxi gora behar, katzito bat. Kalkulatu behar dugu, bai. Beti ura honek, batetik hau lauterdi ura, eh? Bai. Orduan, jarriko dugu. Aurrenokoa, hola utzi hemen. Bai. Tipulina jarriko dugu. Bai, tipulatxa. Tipulatxa. Txalota. Eskalonia. Hori da, bai. Eta porrua. Eta porro txikituta. Porro txikituta. Garki. Bueno, orduan, hau hemen jarri, eta olio, oliba pizkatekin. Bai. Hola. Hemen salda egin dezu porruak egin. Porruakin, bai. Porruakin. Porru saldaka. Bai, arrozak hori du askotan. Lagundu inbertzaio salda hon batekin. Bai. Arrozak, bere, bueno, natural... Fondo hon bat egin. Natural, gaizki ez bat zaude, natural, oberen da bera bakarra. Hori da, bai. Daka bere almidoi propioa. Hori da, bai. Eta oso osoa ditzen da. Baina, gero, pixkat... Bai. Ez bari magaude gaixo benepen, pixkat... Bai, vegetarien azaldez... Bai, aberaztu egin behar dugu. Bai, aberaztu egin behar dugu. Gure gorentzioa hori izango da. Bai, orduan. Aberaztia. Eskalonia da, tipulina, garestia, bai. Baino merkea. Bai. Zerikan. Eskalone bat itikan... Tipulatxa bat egin, izitzen egiten ez da? Tipulatxa, bai, tipulatxa. Oh, bai. Frantzez esalotzaten dutena. Tipula... Iru tipulan indarra dauka. Uh-huh. Bat txiki batetik, iru bai. Tipulan indarra. Hori da, nazketa izango ginuke, tipula eta baratxuriakin horrela sortutako... Hori da sortutako, bai. Hori, bilen artean. Landare bat. Bai. Olio pixkatekin, gozatu horrela, eh? Bai, gozatu, kontxeatu. Bai. Eta geho, botako dugu, hau iraketen hasi bai. Zenean. Hori da. Bai, igual, tapak jarriko diot, askarriteko. Bai. Bi modu asko daude arroza ireko. Batzuek egiten dute arroza frejitu olioekin. Bai. Bueno, ez da bizki. Bestia, arroza, hau da arroza egosila, baino berezila. Bai. Eta guain azkenian, hau da endibia, botako diogu. Honen maten dio, hola... Garratza hola pixkat hori, bai, gauz hori ez da, bai. Goxotasuna ona ematen dio honek. Bai. Dibian normalien jendeak ensaladan bakar. Goxotasuna ematen dio, ez goxua dalako. Ez goxua dalako. Beste ikutu berezi bat ematen dio, oida, oida. Hemen humera de guztia ondo kenduko diogu, Bai. Bat, bi, iru, lau, bost, izazki, real, Oia, bezan dugu, Bai, errealakoa izango zera, ez da? Erreala, bai, niko. Oso ala ikuten da izarela ikustea. Neri gustatzen ez da, deporte guztia gustatzen, pelotazko, bai. Bain, gure amairo, aimaro laizola ondo dabil, mutilo. Oso dabil, bai. Azkarra da, Bai, nire irujore gustatzen ez da, Ondarre bizi da. Bai. Irujo gustatzen zaizu? Baitare. Bai, kementzua da, kementzua. Bueno, bai, joko ematen dio, Joko ematen dio, indarra ematen dio. Bai. Ilusio. Eta horrek bizitu araziten dizu. Ilusiokin lan egiten durrek, Bai. Eta hor dago, eta ona delako dago, Espiritua, no ez zaten da guztia jartzen dio. Bai, potentzia kalidaz, da, mutiloi. Bueno. Ea ba, bueno, hau. Ondo dihoa. Oso ondo dihoa. Orduan, oneri botako diogu. Ja, ura. Pizka falta du, Pizka falta du, Bai. Lauterdi ura bote du, ja bose, bai, Bai. Eta gio, arroza. Arroza. Eta azkenian... Azafranaren ariak. Azafranaria, eta peretxil pizkat. Ai, zuzeka jadutore karri zuen, Bai, hau oso... Hau urria bezala da. Urria bezala da. Kaja txikilan,
Honek diru asko balio du. Diru asko balio du, eh? Asko, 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 euro asko. Baino, aiga, zeu zaila dokan, eh? Baina honek, de, bai. Debora pixkatere, bai. Kantitate gutxi botatzen duzu. Oso gutxi botatzen da, hori, bueno, kolorea, saborea. Bai. Ara, hau ja, netzako ja prez dago. Bai. Eh, ja, botako dugu. Bai, ja, zide irakiten. Ah, zide irakiten. Hori, bai. Orduan, bat, bi, iru, lau, eta erdi. Momentuan erdi. Orduan, bi minutu hola zein duoi, hola bi minutu zein du, eta zaldau, ja zalda porru da, porru zalda, eh? Bai. Bueno, hau ja, hemen zutatik anatengo, edo? Bai, ato ja. Otsu txiko de bazpare, bai. Gehiago bihartzen badin bagea. Eta bitartean ikutxugu, bai, peleurotu, perretxiko hauek. Bai. Hombre, zuek hemendikan gutxira, hasiko die perretxoko berria guren basoetan. Udaberria. Udaberria dator. Da. Ja, mi eske bade uango honetan, eh? Bai, gezondo gabe. Mimosak, mimosak eta mimozok. Mimozok e azaltzen. Loretzen hasi dira mimosak eta mimozok. Hori da. Eta politia da. Urfaltekan ez dauden? Ez gaude, ez dagoen. Ez dago. Ba, orduan espora guztiek indartuko die. Aurten untoko urte ona izango da. Vale. Ara. Ala zandela. Oro likido, eh? Ez robota ez ue. Aresti izateko gaurko txorienen gaude. Entzun. Txorienen kalidadea, kaliden sukaldean. Hau ez da la cocina del infinito de txorak, hemen sukalde egiten da. Hau zeruko sukaldaria. Zeruko sukaldaria. Hori da. Oea, ea ba. Botzen diegu. Ba. Ez da bota ber. Zea. Dana batea hola, ez. Ez. Goxo, goxo. Goxo, goxo. Zabalduaz. Hora, eta pentsatu berdezue beti, etxeko Andriak, eta, bueno, sukaldari guztiek. Bai. Ilusiokin botzen badiozu gauzak, onateko diela. Puntu bagillo, ez da? Puntu bagillo. Honek, bain, denboratzen badugu, hola, eguki berdugu, 10 minuto. Ja. Eta gio, beste 10 minuto, suabi, suabi. Vale. Ja, 20 minuto. Vale. Iru minuto lau reposo, eta ja, presentatuko du platera, eta bitartian egingo dugu, alioria eta pertsuka. Itxoen 10 minutuan, eta gero, hemendikan 10 minutua, gaz guzti horiek, aliolia eta salteatu. Ez, 10 minuto irakiten indarrakin. Ah, indarrakin. Gio, 10 minuto gehiago, suabe-suabe. Bai. Burbujean du, pil-pil. Bai, hori da. Pil-pilin gure zaira da, euskaldun zaira. Pil-pil, eta pil-pil da burbujean du. Hori da. Bizkat-bizkat, eh? Bai. Hoen egingo ditugu, perretxekoak, eh? Bai. Eta oneri bota berdugu, ala, bizkat gehiagi ez, eta perezila. Zerroza goxua. Hau oso importantena. Bueno, eta guain bitartean, denboratuko dugu. Bai. Erlojua. 10 minutu. 10 minutu. Listo. Eta ja, bitartean, hau egiten ariko gara, eh? Bai. Hori da. Hau guarin zio bezala, eh? Bai. Vegetariano 100%, eh? Hori da. Baino, retxoko ona atetzen denean, retxoko egin. Bai, atzaten dugu. Oen laizter hasiko dieseak, Gibil urdinak, guen diganez, baino, aurten ateko dia asko. Omeda dia asko da mendilak eta ateko dia, eh? Bai, bai, bai. Bai, bai, bai. Ontuak, erorten dituzu jatetxean. Bai, egiten ditugu. Bai. Eta gaur egun hasi gara. Konserba propio dituzue? Ez, konserba egin dut jazitzen, baina parrilan egiten ditugu. Bai. Bai. Gu egiten dugu. Osuak, parrilan, eh? Ba, ze honak. Bai, ez que getarian parrillan ekin lana bai. Oso ondo egiten dut. Arraia eta arraia bakarrikan ez duan azia, barazkiakin, eta hori, bai, bai. Ontsuakin. Esparraguak. Baita, eh? Bai, gari zainzuriak egiten ditugu. Zainzuriak. Gari zainzuriak, trigeroz. Gari zainzuriak. Ah, trigeroz. Horria trigeroz. Eta gau txuriak azitzen dianean, baita, eh? Osa, bai, bai. Trigero, bai. Hori, bai. Ez que erosien gauzakin, ondo gelitzen, hori, bai. Hori da, zua ona euki ezkeo, ez da? Bai. Hori da. Zua ona. Zua, eta bueno, emendikan ezan berdez baita ere, parrillero ona euki ezkeo. Parrilleroa eta, bai, ilusiokin. Hori da. Hau ja, bukatu da. Hori da. Ez du gehiago egin behar. Ja, bere izerdiakin bukatu dago. Bukatu da. Presentatzeko, ja. Vale. Ordan, arroza bukatu dezala. Vale. Eta, bueno, egingo dugu. Pizetongo bosba minutuan, eta alioli egingo dugu, zer egingo dugu. Bueno, alioli egingo dugu. Ba, alioli egingo dugu. Venga, oso ondo. Hori da. Jarriko dugu. Pini, bai. Alioli, baratzuiari kendu berda barruko... Hori da. Xustarra, eh? Bai, hori kendu. Jo ez errepikatzeko, gorpuzean. Orduan, botzen diogu,
arrauz naturala ona. Bai. Eta gaz pizkat. Bai. Ospina pizkat. Hortzen, hortikan. Hau daukagu ez? Bai, horixen, bai. Ospina pizkat. Eta bota berdugu. Ekilore olioa. Ekilore olioa. Eta guaina, makina zartuko da azpila. Hemen badagazu arraixoa, nahi izan ez. Abai, hor daukagu bai, oso ondo. Uix, uix, uix. Bai, hori gutxi botatzeko bai, baina gero bai, pixka, bai, gehiago bai. Botatzeko horrela arrezo. Bueno, azpitik han beti goraziko geha. Bai. Hau ja ina dago, eh? Bai. Bueno. Bai, itzalita dozu, alazan, bai, ja? Bai, baina ze ondo egin dian, eh? Bai. Bedi zer di propio ekin. Uh-huh. Ontuak eta jazta. Bueno, bai. Oen. Makina hartu. Baita ere, botzen diogio geho aligeratzeko. Bai. Beharrezkoa balin badu, pixkat fino gelditzeko, porruen zalda. Bai. Bai. Sukaldari esate duten bezala, lana bai, jaia ere bai. Hori da. Ez du gaztu beroi, eh? Ara, hau, ze naturala, eh? Natural, naturala. Zu pentsatu, gure etxe etortzen dian bezeroak, batzuk lanagatik etortzen dian, eta beste batzutan ospatzea, bai, eskontzak. Bai, bai. Hori da, bataioak ere, bai. Bataioak, eskontzak, nola da... Zilarrezko estaiak, urrezko estaiak. Hoi da, urrezko estaiak. Zoran, bek festan daude, eta gutene, ba, egon berdeu pixkat, alaitasun horrekin bilok bat iteko, bai, ezta? Bai, bai, bai. Hori da. Azkenean klientea gure... Berak markatzen du, ezta? Berak markatzen du zehara. Hau baino lorigoa errua da egitea. Eta hau ja... Atzea. Atzea. Esko garbitu, orduan presentatzeko. Prez gaude. Jo, pilik... Bai, esan. Zu probatu guzu, baina niri guzu. Gairan. Suabea. Indarrekoa, eh? Suabea o indarrekoa? Suabea eta indarrekoa. Baratzuia, alioli, ah, alioli. Eta gero baita ero ospinek emango zion ikutu hori, ezta? Hori, goxua. Bueno, denborakin nola gabiltza? Vale. Ordan, hemen dikan, bos bat minutua bueltatzen geha? Bai. Bos bat minutua. Eusi horrei. Askotan, platera itxetan, hotzak izaten dira. Bai. Orduan, platera berotzeko, janaria ondo atetzeko, bai. Jarri like bere plater propioa. Bai, temperatura hartzeko, ezta? Temperatura hartzeko. Bueno, bai. Ea ba, geogratiratu ingo dugu, baina bai. Hau da truko txiki bat. Hori da, bai. Orduan, hemen eukik jogu hola, lau bost minuto hola. Bai. Ja, arroza prez dago, bai. Orduan, ja, montatu ingo dugu. Bai. Platera. Orduan, truko hau, plater ze berua gritzen den, goxo, bai, goxoa? Bai, bai, gio bertan jateko ere, hartu. Gio, beti platera berua, eneguan plater beruak jaten da. Bueno, zeituan jarriko dugu, arroza, gio poratuko duzu. Nola ematen dion koloria, bai, zafranak. Hori da. Bara, berki horrela, oin jarriko dugu, gaintikan, alioli, hola, pasa gabe, eh? Bai. Eta azkenean poratzen da. Honek jo kostra bat egingo dio, ez da? Bai, kostra txiki bat egingo dio, eta geldituko zaio, oso goxua. Bale. Eta horrein jarriko jogu perretxikoak. Bai. Ah, oso ikan horrela. Bai, horrela. Ah, horrela, inguratu az. Bai. Hau da, bidazoako plater ederra. Bai, zepena, zepena, fabrikora ditxi izan. Bai. Ez ki oso ondo egiten zuen lan egiten, eh? Kalitatez. Kalitatez, eta gaur egun kompetentzi jaundila do, txina taunetik handa. Ni platera jaik ez du egiko loko aguantia. Ez, guan ja, labia sartuko dugu. Labia dakat prest, tope. Tope. Kainerre datzeko, ez da? Hoi da. Hori da. Sartu labia. Garantin datu da dela, ateko dugu. Ja, bukatu dugu, ja. Eta probatu inbezute danak, eh? Bueno, artista guze, ondo? Hoi, ja, bere, denboakin, bere reposo naturalakin eta gratinatu horrekin, jateko sufle txiki bat dezela da hori. Hori da. Ze goxua. Amintzen, eh? Kontuz platerakin, eh? Hori da. Hori da. Nahi badegu,
piper beltz pizkat botola. Bai. Piperra, pipera arrozakin oso onabiltzen da, eh? Bai. Kombinazio oso onabiltzen da. Horrela prest. Prest. Gure xefaren azken ukituak izan eta bere lanator hau beru-beruan dastatzela. Tipulatxa, porrua eta endibia txikitu eta oliotan zueztitu. Porru salda bota eta arroza gehitu. Pleurotuz perretxikoa, ekilore oliotan, buelta eta buelta, gorritu. Aliolia, baratxuria, arrautza, ekilore olioa eta ospin pitin bat guztia birrindu. Arroza platereratu, gainean aliolia ipini, pleurotuz perretxikoarekin apaindu eta gainerreratu. Inaxio, gozatzeko prest. Arroza naturala, vegetariano eta gratinatua aliolikin. Porazazu. Bai. Eta bitartian? Bitartian, abiztu txiki bat egin zuet. Gazte, gazte eta tikan, erritik kanpora, estranxeri aldera, pasade denbora, alderdi guztietan likuna badira, baina bihotzan nio zuazte euskal herrira. Zemoz da arroza? Arroza bere puntuan. Bai. Eta abesti, iparragiriaren abesti politorrekin, bai. Oan diketa hobia. Bai. Eman dio bere puntuan bai azafranaren bai. Ari, bai. Arilak, bai. Eta hau guztokoa da, zabrozua. Eta guain txakolina getareko txakolina pizkatekin. Bai, hori itxiakundakoan. Itxiakundakoan. Hori da. O bestela, bai. Gorri batekin, Rioxako ardo goxo batekin. Bai. Eta beltzare bai, ez da? Beltzarekin. Bai. Eta txuilearekin bai, ez da? Gorria. Eta gorria nola ez. Mila esker, bai humendik ez guaz. Ez. Horrein dator gure azken platera. Bai. Azteontako azken platera. Bai. Zue gure zaion eta behar bada bertzo bat, ez da? Alderdi guztietan legona badira, baina bihotzan dio. Zuazte euskal herrira. Ja ba. Bagatoz.